dakizuen bezala, Euskaraldia bihar hasiko da, Euskal Herri osoan, eta lehenengo eta behin kontatuko dizuegu zer egin dugun hemen Santurtzin, bai? Hemen batzordekide batzuk gaude, Santurtzin batzordea osatu genuen, eta lehenengo eta behin egin genuen izan zen, ba, materiala hartu, eta zelako kartela beharko genituen, pegatinak, eta lako kontuak. Gero, ibili ginen, zera informazio maila jartzen herrian, saiatu gara, ahalik eta auzo gehienetara heltzen, eta hor, ba, izena ematearen inguruko informazio eman dugu, eta Euskaraldia, bueno, dagoeneko nahiko ezaguna da, baina la ere Euskaraldiari buruzko informazioa ere eman dugu. Da, horrez gain hemen Santurtzin badugu ubebikoitza santurtziarrak.eus webgunea, eta hori bada batetik Euskaraldian izena emateko, eta bestetik ia Santurtzin Euskal Komunitatea sortzen dugun hemendik eta epelabur batera edo, bai? Esan bezala bihar hasiko da Euskaraldia, eta gure hasiera ekitaldiak Abiezesen izango da. Txupina botako dugu lehenengo arratsaldeko 7 aldera, Abiezeseko plazan, da gero elektrotxaranga bat izango dugu Abiezese auzoan, haiekin batera kantatzen eta dantzan ibiliko gara. Euskaraldiak bi helburu ditu, bai, batetik erabilera bultzatzea eta bestetik euskaldunon sarea aktibatzea, bai? Eta sare hori aktibatzeko lehenengo puntua eta lehenengo gauza elkar ezagutza da, bai? Eta horretarako bi ekintza antolatu ditugu, bi ekitaldi. Azaroaren 23an goizeko 9 erdietan badaukagu Ahobizita Belarri Prest topaketa, bai? Modu ludikoan arituko gara, ondo pasatzeko helburuz, bai, jolasean eta. Eta abenduaren batean, berbodromoa antolatu dugu, bai, honetan, ba, euskara ikasleak, berbalagunak, eta nola ez, Ahobiziak eta Belarri Prestak elkartuko dira, hau ere goizeko 9 erdietan Gernika Parkean, bai, hainbat gairen inguruan ibiliko gara euskaraz mintzatzen, eta horrez gain, Bea Elgizabal humoregilearekin, ba, bueno, ondo pasatzeko aukera ere izango dugu. Abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko ere, ba, kantaldi bat egingo da, Santurtzitik, kaletatik, zenbait kaletaten zehar, Gernika Parkean hasi eta Txitxarran amaitu duta, bukatuz, ba, kantaldi bat izango dugu. Aho Zuriak taldea sustatuta eta hainbat kantu talde eta bez batzek parte hartuko dute. Bioz gaztea, kantu taldea, Maitia, Korala, Santurtzi kantari, San Jorge nagusi eta Lagun Sarrak. Gainera bebai, Santurtziko txistulari banda gurekin bebai ibiliko da kaletik, animatzen eta gurekin egongo dan kantalde horretan. Egun berean 8an, Gernika plazan berriz izango dugu dantza plaza bat, Patxi Perezen eskutik, eta bueno, asmoa da guztiok amaitzeko eguna, dantzatzeko eta osatzeko eta ondo pasatzeko. Izen ematea zabaldu zen aspaldi, horrek ez du esan nahi bai, eta gaur ere gogora arazi nahi dugu, gaurtik aurrera eta Euskaraldiak iraun bitartean, norbaiti ahaztu egin bazaio izen ematea, oraindik ere, santurtziarrak.eus webgunean izena eman dezaketela, bai, eta hori, bueno, kopuruak eta balorazioak aurrera egingo ditugu, ze hori da, bai, Euskaraldian zehar badakigu oraindik ere jendeak izena emango duela, bai, eta, bueno, ariguneena, ba, bueno, santurtziarrak.eusen batzuk ikus ditzakegu, bai, baina, ba, daude, beste, zeuk esan bezala, orain datuak ez ditut ondo gogoratzen, bai, baina entitateak, berroeta bost entitate, bai, berroeta bost entitate horietan, Euskaraz lasai aritzeko guneak, bai, arigune deitzen diren horiek sortu dituzte, batetik lan esparruan batzuk, bai, barne ariguneak izango dira, oda, euren lantokian Euskaraz lan egin alizango dute, Euskaraz eroso aritu alizango dira, eta beste batzuk, ba, bueno, kanpo harremanei begirakoak izango dira, ba, izan daitezke fisioterapia zentroak, edo dendak, edo tabernak, bai, azkenean, ba, bueno, Euskaraz atendituak izango garela ziurtatzen diguten ariguneak, eta hori oso garrantzitsua da, ba, Euskaldun guztiontzat. Garrantzitsuena da, askotan eta askotan ez dakigula aurrean daukaguna euskalduna dela. Eta Euskaraldiak ematen digu aukera jende hori identifikatzeko.
Santurtzi bezalako herri batean ezinbestekoa dela euskara kalera ateratzea eta euskaraldia oso momentu ona da hori gauzatzeko. Euskaraldia berez euskara maitatzetik haratago doan zerbait da, ariketa soziala da eta euskara ahoan izateko eta kaleratzeko aukera ematen digu. Lehen aipatu bezala, Santurtziko Euskaldunon komunitatea sustatu eta indartu nahi baldin badugu, presentzia hori paparrean daramagun ikurtzo hori garrantzitsua da ikusteko komunitate horren parte nortzuk garen, edo nortzuk izan gaitezkeen edo izango garen etorkizunean. Lehen komentatu indana, ezta? Baino erronka, benetako erronka, erabilera delako, ezta? Eta hainbeste Euskaldun egonda, hemen Santurtzin, erarik aproposena da guzti hori sustatzeko. Badelako sasoia ja 16. mendean esandako irtena di plazara, irtetzeko ja etxezurotik kalera.